eraldaketa kosmetikoak saldu nahi badizkigute ere, argi dago ez dagoela egoera hau erroetatik iraultzeko eraldaketarik. Mugimendu feministak eta Donostiako piratok, elkartasuna eta babes osoa eskaintzen diegu erasoak pairatu dituzten emakumeei. Eraso hauek publikoki salatu nahi ditugu eta ezkutuan geratzen diren beste hainbat eraso salatzeko deia egiten dugu. Kalean jarraituko dugu, sasi guztien gainetik jaiaz gustatzen, gure arteko babesareak indartzen eta aktibatzen, eta autodefentsa feministari ekiten. Batukitzen badute denok ukitzen gaituzte. Erasorik ez erantzunik gabe, gora emakumeen bizitzak eta gora borroka feminista! Gora!